Martxoaren 14an, elkartasuna eta musika batzen dituen Amusu Fest jaialdia egingo da Buesa Arenan. 80ko hamarkadako 8 pop rock talde ospetsu arituko dira jaialdiaren 3. edizio honetan. Besteak beste, Seguridad Social Valentziarrak eta La Frontera Madrildarrak. Jon Ander Urrestik zuzendutako antzezlanak kolapsoa du izenburu. Den saltzeko gai diren publizitate agentzia bateko 3 kide jarraitzen ditugu istorio honetan. Edo zer salduko dizute, baita behar ez duzuna ere. Baina azken orduko eskaera batek hankaz gora jarriko du agentzia. Gehiago ez erosteko gogoa saldu behar dute. Habitar un cuerpo erakusketa Iruñera iritsi da 2026ko FEM Kultur jaialdiaren barruan. Emakumeek arte sorkuntza garaikidean duten presentzia aldarrikatzen du diziplinarteko jaialdi honek. Elisa Miraiesen erakusketak, gorputzera hurbiltzeko, argazkiaren, bideoaren eta instalazioaren bidez esperientzia aktibo eta mutagarri bat sortu nahi izan du. Jofek 2 kontzertu emango ditu Donostiako Daba-Daban aste honetan. Album berri horretatik dagoeneko R.A. singlea kalean da dagoeneko. Eta artistak aitortu duenez, kontzertu hauetan proposamen berri gehiago entzungo dira. Ostiralean, Saguxar musikari irundarrarekin batera izango da. Eta larunbatean Madrilgo 1111 taldearekin joko du. Gurekin Akelarre taldea. Akelarre! Carlos Iglesias eta Xavier Zabala Agirrezabalen Akelarre marearen kontra musika dokumentala Maule Lestarren proiektatuko da ostiralean. Akelarrek bazeukan beste eskaintza da, guretzat oso importante izan zen momentu horretan. Akelarre taldea, rock munduan euskara hutsean aritzearen alde egin zuten lehenetarikoak izan ziren 70ko hamarkadan. Egotea 5-6 ordu jotzen den euskara zen. Marea kontra. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.